bihotzeko anaia rebok, aurrera goaz Garizuma bidean zehar Paskoaren argiruntz, eta ibilbide honetan Jesus dugu bide lagun. Domekero janaritzen dauzku bere hitzez eta bere ogiz Eukaristi mailan. Ezinbestekoa eta beharrezkoa dugu janari hori. Aula gara, pekataria gara, eta sarritan kontraesanez betekoak. Kosta begiten jaku fedeari dagokiosan frutuak emotea. Pakezko, errukizko eta anaitasunezko frutuak. Jangoikoa izateko modua, aitaren izateko modua Jesusek berak erakusten deuzku evangelioan zehar. Eta gaurkoan, jainko aitak daukan mugari gabeko eroapenaz mintzatzen da Jesus. Pikondo antzuaren parabolaren bitartez. Kristau bizitza ez emonkorraren arriskuz onartu azoten dauzku. Ebagi egizu, ikondo hori, zertarako euki lurra alperrik, dino ikobila 3 urtez etorri zan gizonak. Baina maastilariak hause erantzuten dautza. Itxigizu beste urtebetez, ia fruturik emoten dauan. Lurra jorratuko dot, eta seguru nago frutu emongo dauala. Horrek zer esan nahi dau? Parabola horren esan nahia zein da? Azken baten, Jesus zain dugula, oraindik gure erantzuna baiezkoa izan daiten. Baina horretarako, maastilariak egin ebana geuk ere geure buruakaz egin behar. Ingurua atxurtu, lurra ongarritu eta itxaropenik ez galdu. Hau da, gure bihotz barritze eta konbertsio bidean gogo biziaz aurrera egin eta aritu. Frutuak emoteko bihotz barritzea nahita nahiezkoa dugu. Aproposa dugu horretarako eleizak eskaintzen dauzkun Garizuma aldi hau. Sinestedunen frutuen artean oso garrantzitsua da misio zena, misiolari espiritua. Jesus izan zan lehen misiolaria, aitak ugana bialdutakoa, erreinuaren barri geuri iragarteko. Eta eleiza osoa dugu misiolaria, bere izatari dagokio misiolari izatea. Gure erizbarrutietako euskal misioen jarduna ospatzen dugu urtero San Jose egunaren ingurumarian. Konpromisua berrituz da aurtengo goiburua. Goiburu motibatzailea. Atxinakoa da gure euskal eleizaren misioarekiko konpromisoa. Gure herrietan jaiotako hainbat misiolari ibili dira munduan zehar herrialde askotan evangelioa iragartzen, pobreak defendatzen, lurralde horietako garapena bultzatzen eta kristau elkarteak sortu eta animatzen. Gure eskerrak misiolari guzti horreri, abade zein erlijioso, zein laiku, zein profesional, zein voluntario, gazte, zein adineko, andragizon misiolariak izan dira gure herriko enbajadorerik onenak mundu guztian zehar. Baina atzerantza begiratzea ez da nahikoa. Berritu behar dugu misioarekiko konpromisoa. Gure fede taldeak, misio taldeak bihurtuz, gure parrokiak misio zenaz bizi izanez, sinodoaren 3. oinarria
komunioarekin eta parte hartzearekin batera, hau da, misioa, indartuz eta eraberrituz. Otoitz egin daigun gaur misiolarien alde. Eskertu daigun beraien lana, lagundu haien proiektuak diru laguntzaren bitartez gaur gure kolekta horretara zuzenduko dugu. Eta batez ere, barritu daigula gure misorari bokazioa. Misorari izan gaitezan, familian, jolasean, lantokian, elizbarruan, zein herriaren parrokietako inguruan eta giza erakundeen artean. Dohainik hartu duzuna, dohainik bueltatu, dohainik eskaini. Horra hor, misiolarako dugun bultzada eder eta motibagarria. Frutu honak emoteko deia entzun dugu. Konbertsiorako deia baita ere, misioarekiko ardurakidetasunaz aritu izan gara. Badugu zer landu, zer sakondu, zer otoitz bihurtu eta zer mamitu aste honetan. Astear dagoan udabarriak eta jainkoarengandik datorkigun kemenak eta goiarnazak emon daizkula adorea, benetako frutu honak emon daiguzan evangelioaren, eleizaren eta herriaren onerako. Alan izan dedila.